Gaur ikusiko dugu nola erabili dezakegun tresna hau ezer erantzun magikoak lortzeko, baizik eta hobeto ikasteko eta batez ere hobeto pentsatzeko. Goazen! Orduan, zer dungo gaurko menuan? Begira, 6 gai nagusi jorratuko ditugu. Hasteko, kopilotu kognitiboa deitzen diogu metafora horretaz arituko gara. Gero, iarekin nola hitz egin ikasiko dugu, elkarrizketa bat nola izan alegia. Hortik, gauza praktikoetara egingo dugu salto. Nola erabili lanarako, azterketarako, jarraian pentsamendu kritikoa nola entrenatu aztertuko dugu, teknika interesgarri batzuekin. Ondoren, gure idatziak nola hobetu, eta batez ere, galdera hobeak nola egin ikusiko dugu. Eta dena ideia nagusi batekin lotuko dugu. Azken finean, pilotua zu zerela. Bale, goazen lehen puntuarekin. Badakizue zein den jendeak egiten duen akatzik handiena IA akademikoan erabiltzean, bada, erantzunak ematen dituen makina bat balitz bezala tratatzea. Hau da, galdera bat bota, erantzuna jaso eta zuzenean kopiatu itzasi lanera. Hori eginez, tresnaren potentzial guztia alferrik galtzen dugu, funtzean testu sorgailu automatiko utz bat bihurtzen da. Baina hemen datorkakoa. Tresna hauen benetako indarra ez dago erantzunetan, baizik eta gure pentsamendua entrenatzeko gaitasunean. Pentsa, ia erabil dezakezu informazio bat hainbat ikuspuntutatik aztertzeko, bi teoria desberdin aurrez aurre jartzeko, zure argudio batek non egiten duen huts antzemateko. Edo are gehiago, galdera askoz interesgarriagoak eta sakonagoak egiteko. Horrela erabiltzen badugu, ez da erantzun makina batez, gure burua sorrosteko tresna bat baizik. Hori ulertzeko, badago metafora bat oso argia dena, kopilotu kognitiboarena. Ikasketatan berdin gertatzen da. Ia zure kopilotua izan daiteke, baina pentsatzeko lana, erabakiak hartzea, prozesuaren ardura, hori guztia zurea da, eta zurea izaten jarraitu behar du. Ados, goazen orain mamira. Nola erabili behar dugu kopilotu hori? Funtsezko idea bat dago hemen. Iarekin elkarrizketa bat izan behar dugu. Askok galdera bat bota eta lehen erantzunarekin konformatzen dira. Ikuspegi horrekin, sistemaren ahalmenaren zati txiki bat baino ez dugu aprobetzatzen. Benetako balioa ez dago galdera erantzun azkarrean, baizik eta tresnarekin elkarrizketa progresibo batera ikitzean. Eta nola egiten da elkarrizketa hori? Beno, 6 pausoko metodo bat erabildezako. Ikus dezagun adibide batetin. Demagun Frantziako iraultzari buruz ikasten ari garela. Lehenengo pausoa, logikoa denez, hasierako galdera. Zerbait orokora. Azaldu Frantziako iraultzaren zergaitiak? Bale. Bigarrena, zabalkuntza. Erantzuna jaso eta gero sakondu. Oso ondo, baina zabaldu pixkat zergaiti ekonomikoak. Hirugarrena, konparaketa. Ados, eta zergaiti ekonomikoen eta politikoen artean, zein da garrantzitsuagoa? Laugarrena, analizi kritikoa. Bota iezaiozu erronka. Baldago beste interpretaziorik? Bosgarrena, eta hau oso garrantzitsua da. Egiaztapena. Ez sinistu dena. Hartu informazioa eta kontrastatu zure liburuekin, iturri fidagarriekin. Eta 6. eta azkena, beridazketa pertsona da. Prozesu osoan jasotakoa zure hitzekin berrantolatu. Horixe da benetan ikastea. Elkarrizketa hori ondo hasteko, hitz magiko bat dago, prompt. Zer da prompt bat? Bada, besterik gabe, IA sistemari ematen diogun agindua edo instrukzioa da. Funtzean, zuk ezaten diozuna. Eta hau da, gakoa. Sistemak emango dizun erantzunaren kalitatea, neurri handi batean, zuk emandako instrukzioaren kalitatearen araberakoa da. Zenbat eta hobea zure galdera, orduan eta hobea erantzuna. Ikus dezagun adibide batekin. Aldea ikaragarria baita. Prompt simple bat izan liteke, egin filosofiako irakaslearena eta saldu Kanten etika. Erantzun bat emango dizu, ziurrenik zuzena, baina ziurrenik azalekoa eta aspergarria. Orain, begira zer den prompt handu bat. Egin idealismo Alemanian espezializatutako unibertsitateko filosofia irakaslearen plantak, batxilergoko 2. mailan esperientzia duena eta neurohezkuntzaz ere badakiena. Zure lana Kanten etika saltzea da, selektibitaterako prestatzen ari diren ikaslentzat. Eta gainera, egitura zehatz bat eskatzen diozu. Adibideak, kritikak, konparazio taula bat, ikusten duzu aldea, bata galdera bat da. Bestea, iaz zure zerbitzura sartzea da, helburu zehatza batekin. Beraz, laburbilduz, zer behar du prompt on batek? Pentsa ezazu errezeta bat bezala dela. 5 osagai nagusi ditu. Lehenik, testu ingurua, zertarako dena saltzea. Bigarrenik, rol espezializatu bat ematea, nor izatea nahi duzun. Hirugarrenik, zegegin zehatz bat eskatzea.
Laugarrenik, zer sakontasun maila nahi duzun adieraztea, eta bosgarrenik, zer formatutan nahi duzun erantzuna. Osagai horiek menperatzen badituzu, lortuko dituzun emaitzak asko sobeak izango dira. Oso ondo. Behin IAR-ekin nola hitz egin badakigula, goazen hori praktikan jartzera. Nola erabil dezakegu gure eguneroko ikasle bizitzan, azalpen hobeak lortzeko, lanak egiteko eta noski, azterketak prestatzeko. Kontzeptu konplexuak ulertzeko sekulako tresna da, baina nola lortu azalpen onak, estrategia batzuk. Bat, eskatu azalpen maila desberdinak. Adibidez, hasi zerbait orokorrarekin, azaldu kontratu soziala, eta gero sakondu, orain alderatu jobes loke eta arruse aurren ikuspegiak. Bi, eskatu adibideak. Beti eskatu adibideak. Eman kontzeptu honen gaur egongo adibide batzuk. Horrek asko laguntzen du. Eta hiru, eskatu konparazioak, teorien arteko aldeak eta antzekotasunak argi ikusteko. Eta lan akademikoak egiteko orduan, kontuz. Hemen aro bat dago oso argi izan behar duguna. Ia planifikatzeko eta berrikusteko erabili behar dugu, ez lanak gure ordez idazteko. Hau da, erabili dezakezu ideiak sortzeko, lanaren eskema bat egiteko, argumentuak antolatzeko. Baina idazketa, analizia, hori zure lana da. Ia laguntzaile bat da, ez ordezko bak. Eta azterketak prestatzeko, hemen ere oso erabilgarria izan daiteke. Adibidez, eskatu diezaiezu azterketa galderak sortzeko. Sortu 5 azterketa galdera Frantziako iraultzari buruz. Gero, saiatu galdera horiek erantzuten, eta ikusi nola zabiltzan. Edo erabili kontzeptu zaienak beste modu batera azaltzeko, edo gaia hainbat ikuspuntutatik birpasateko. Baina gogoratu beti, helburua ez da erantzunak memorizatzea, kontzeptuak benetan ulertzea baizik. Orain, goazen teknika aurreratuago batzuetara. Nola erabil dezakegu ia goi mailako gaitasunak entrenatzeko? Pentsamendu kritikoa, adibidez, bai, horretarako ere balio du. Pentsa ezazu honetan, zure argudio bat idatzi eta iari esan diezaiezu, egin irakasle baten plantak eta aztertu argudio hau, esan zeintzuk diren bere aholguneak. Hau sekulako ariketa. Funtsean, esparrin personal bat duzu zure argudioak hobetzeko. Eta zer esan diezakei iak? Adibidez, zure ideiak ez daudela oso argi adierazita. Edo zure arrazoiketan inkoherentziak daudela kontraesanak. Edo agian, zure baieztapenak sendotzeko datu edo froga gehiago behar dituzula. Modu honetan, ia zure pentsamendua fintzeko tresna bihurtzen da. Eta beste teknika oso indartsu bat, pentsamendu kontrafaktuala. Zer da izen arraro hori? Bada oso simplea, zer gertatuko zatekeen baldin eta galderari erantzutea da. Hau da, gertatu ez ziren baina gertatzitezkeen egoerak aztertzea. Oso ariketa ohikoa da historian edo ekonomian, adibidez. Adibidez, bota honelako galdera bat. Zer gertatuko zatekeen industria iraultza Inglaterran beharrean Txinan hasi izan balitz. Galdera mota honek, kausa eta ondorio konplexuak aztertzera behartzen gaitu. Eta iak, agertoki alternatibo horiek eksploratzen lagundi ezaguke, gure ulermena asko sakonagoa bihurtuz. Ia amaitzen ari gara. Azken atal honetan, bi trebetasun funtsezko landuko ditugu. Gure lana nola berrikusi, eta are garantzituagoa, galdera hobeak nola egin. Ia erabil dezakegu guk idatzitako testuak berrikusteko. Adibidez, esan diezaiegu gure idazlan batean, esaldi ambiguak, egitura arazoak edo errepikapenak bilatzeko. Hobekuntzak iradokiko dizkigu, baina kontuz, hemen gakoa ez da iradokizun guztiak itzu-itzuan onartzea, baizik eta bakoitza kritikoki aztertzea eta erabakitzea zentzua duen ala ez. Eta ona hemen, nire ustez erabilerarik indartsuenetako bat, ia erabili galdera hobeak egiten ikasteko. Azken finean, ikastea galderak egitea da. Beraz, gai baten aurrean, esan diezaiozu iari. Diseinatu gai hau hainbat ikuspuntu desberdinetak aztertzeko balioko duten galderak. Galdera horiek sortzeak eta gero erantzuten saiatzeak gaia asko hobeto ulertzen lagunduko dizu. Hor, ia ez da erantzun makina, galdera makina baizik. Eta horrela, gure bidaiaren amaierara iritsi gara. Orain, gida honetan ikusitako guztiaren mezu nagusia laburbilduko dugu. Ideia simple bat da, baina funtsezkoa. Adimen artifizialaren balioa ez dago tresnan bertan, guk nola erabiltzen dugun baizik. Beraz, bi bide ditugu. Alde batetik, erabilera mugatua.
Ia erantzun askarrak lortzeko erabiltzen badugu, bere eragina oso txikia izango da gure ikaskuntzan. Baina, bestetik, kopilotu kognitibo gisa erabiltzen badugu, tresna ikaragarri indartsua bihurtzen da, gure analisi, ulermen eta argudiatze gaitasunak garatzeko. Helburua beraz, ez da pentsatzeko ardura teknologiari ematea. Helburua teknologia erabiltzea da guk hobeto pentsatzeko. Eta mezu honekin amaituko dugu, dena laburbiltzen duen ideia nagusiarekin, ikasleak ikaskuntza prozesuaren pilotua izaten jarraitzen du, adimen artifiziala kasurik onenean kopilotua baino ez da. Gogoratu beti, agintea, ardura eta azken finean meritua zurea da. Mila esker gurekin izateagatik eta hurrengoan gehiago!